Sal. Como os he dicho, las habitaciones están a la derecha, a la izquierda hay 2 baños y al fondo la cocina. Lara Paristik Donostiara itzuli da, bikotekiarekin, Donostian bizitzeko asmotan, baina bada zerbait berriz ere zabalduko diona bihotza edo iragana. Eta gainera balea bat tartean. Ze aurkituko du ikusleak pantaila handiaren aurrean jartzen dena? Gauza asko aurkituko ditu. Alde batetik, zuk esan duzun bezala hori da abia puntua. Bikote hau Parisetik dator, eta pixu bat ikustera doanean norbaitekin aurkitzen da, eta ikusten dugu nolabaiteko erlazio bat zegoela horratzean. Pixua erakusten duen mutilaren eta Lararen artean. Hori abia puntu bezala hartuta hitz egingo dugu bai erlazio, maitasun erlazioen inguruan, famili erlazioen inguruan, amatasunaren inguruan. Eta gero beti dago galdera bat hor airean edo, ez? Dela ze gertatu, edo ze nik beste bide bat hartu izan banu, nun egongo nintzen oaintxe. Eta nik uste dela galdera bat denok bizitzako momentu askotan gure buruari galdetzen dioguna, ez? Bizitzako bide gurutzeak. Bai. Eta bizitzako bide gurutze horiek ziurrenik helduaroan batzutan oraindik ere gehiago nabarmentzen dira, akaso, kasu honetan bezala, parez pare, aurrean berez ere aurkitzen badituzu, ezta? Hori da, hori da. Eta gainera nik uste dut, 30 urte inguru dauzkagunean, sentitzen degula nolabait, presio sozial bat edo, esaten diguna non biziko zera, norekin, nola, ez? Nolabait heldu egintzea eta ze erabaki hartu dituzu. Eta orduan bai zure buruari galdera hori egiten diozula agian beste adin batzuetan baino gehiagotan. Eta klaro, norbait aurrez aurre aurkitzen badezu askotan hori izaten da galdera hori piztu egiten duena. Bizitzan izenpetu beharreko kontratu horiekin lotuta badijoa. Adibidez, bai. Esan genezake baduela ikutu argizpi batzuk baditu, baina ikutu nostalgiko handiko kontakizuna. Nik uste dut, guk egitean geneukan sentsazio nostalgikoa baino gehiago sentitzen duela ikusleak pelikula ikustean. Esan nahi dut, guk agian ez geneukan, agian gure sentsazioa filmea egitean, etzen hainbeste edo hain melankolikoa jendeak jasotzen duen mezua bezala. Horrek zesan nahi digu, ez dakit, agian galdera hori ikusleak galdera hori bere buruari egiten diola, ez? Eta igual momentu hortan dagoela. Bere buruari galdetzen leku honean nago edo beste leku batean egon beharko nintzake edo ez dakit. Zer eman du izenburuak hausnarketa horrekin? Niretzat, nik uste hau bakoitzak bere iritzia daukala, baina niretzako beti dago gelditasune bat ekaitzean. Beharrezkoa da. Askotan ekaitza sentitzen dugunean gorputz barruan, arnas hartzeko momentu bat behar dugu, lasaitasun momentu bat, pixkat pentsatzeko. Nik uste hortik datorrela, baina agian zuzendariak beste zehoz esango lizuke, ez dakit. Esan genezake gaur egun ohitura hori galdu egin dugula, etengabeko ekaitzan bizi garela, baina tarte hori izan gabe ez, norabidea berreskuratzeko, iparra non dagoen behintzat hausnartzeko, pantaila handiarekin akaso hori gertatzen ari zaigu? Nik guztiz ados zurekin, eta gainera sentitzen dut filme honek egiten duena baita ere hori dela. Zinearetoan sartzen zerala eta batean denbora mantsoago doala eta batean arnasa hartzen dezula. Ibilbide horretan, Loreto Mauleonen momentua zein da? Filma honekin lotuta, bestela, zein da biziunea? Nik uste ia guztiok bezala denetatik dakadala bizitzan. Momentu enten agian esango genuke gelditasun hortan nagoela, baina pixkat kontzientzia hartzen. Esan nahi dut gelditasun hori bilatzen. Ze sentitzen dut bizitza oso azkar doala eta ez dudala
denbora horrela pasa nahi. Hausnarketa hori eginda, aurrera begira, zeintzuk dira zure proiektuak, erronkak, nahiak, asmoak? Eske ez daukat asmo handirik. Nahiago dut bizitzak ekarri behar duena eta gero eta gehiago saiatzeanik lasaitasun pixkatekin hartzen bizitzak ekartzen duen hori. Badauzkat lan proiektu batzuk eta gustu handiz hartuko ditudanak eta bizitzan ere gogoa daukat gauzak gertatzeko, baina lasaitasunarekin. Filmak eragina izan du horretan? Agian nik uste baino gehiago. Ze nik uste film honen errodajeak harrapatu nindun ekaitzean. Baina ez ekaitz txar baten, baizik eta mugimendu askoko momentu batean. Eta bai sentitu nuela gelditasun hori ekartzen zidala momentu hortan. Orduan, agian bai eragindu nik uste baino gehiago. Gelditasuna ekaitzean, hori berau ikustera datorren ikuslea, tarte hori hartuko duen ikuslea, erabaki hori hartuko duena. Pantaila aurrean jarri aurretik, zein mezu edo zer aurreratuko zenioke edo ze ideia helaraziko zenioke pantaila aurrean kokatzerakoan? Eskatuko nioke benetan aretora sartzea, disfrutatzea eta bere buruari opari bat egitea. Telefono alde batean utzi, burua benetan beste gauzak alde batetan utzi eta disfrutatzea besterik ez. Eta espero dut ateratzean bere buruari galderak egitea baita ere.